tasuneran bat ere eman lezakela data formula edo behintzat formaren inguruan. Bai, hori aurreratu digute plana ezaguna da, zirriborroa taldeekin adostu zuen aurretik, gero ekarpenak egin zaizkio, ekarpen horiekin bidali da Espainiako gobernura, baina oinarriari eusten zaio eta ez dauka berritasun handirik. Zehaztasunen bat bai, gaur jakinaraziko du Tapia sailburuak aurreratu digutenez, baina esandakoa plana oroar ezaguna da. Gaur indarra jarriko du besteak beste Tapia sailburuak etengarritasun mekanismo hori berreskuratzeko eta hori gas hornitzaile handietara zabaltzeko proposamen horretan, hori da planak biltzen duen berrikuntza nagusietako bat, eta hori da beharra balego eta gas hornidura bermatze aldera, kontsumoa eteteko prest egotearen alde, egotearen truke barkatu gero onura ekonomikoak ematea defendatuko duela Tapia sailburuak, eta hori da gaur defendatuko duen neurrietako bat, baina esandako hori bakarra da, beste hogeita 10 neurri biltzen ditu plan honek, eta batez ere Jaurlaritzak bilatzen duena da plan honekin, aurtengo krisiari aurre egitea bai, baina eredu aldaketa bat ere sustatu nahi du bide batez plan honen bitartez. Eskerrik asko Iona, beste eguneko arretagunetako bat, ia zerbait berezia, zerbait berria esango alu, segituan joko dugu zuregana, egia esan, eta trantsizio energetikoari lotuta azken orduetan, albiste berri bat ere izan dugu, plan garrantzitsua litzateke Euskadirentzat, dagoeneko martxan dauden 5 parke eolikoetatik, jakin badakigu, gehiago tramitazioaren badaudela, baina proiektu berri baten berri izan dugu latz. Bai, atzo gauean ezagutu genuen proiektu hori, Euskadin 2 parke eoliko berri eraikitzeko asmoa agertu du Statkraft energia berriztagarrien Europako ekoizle handienak. Urkullu lehendakariari berari egin diote gainera zuzenean proposamena. 90 milioi eurotik gorako inbertsioa egiteko asmoa du enpresa norvegiarrak eta 2027rako nahiko luke martxan egotea. 3 lurraldeen arteko mugan egin nahiko lukete parkeetako bat itxarazen. Ia 53 megabateko indarra izango luke eta ikusten duzue 44.000 etxe bizitzari emango lioke argindarra. Gipuzkoan kokatuko litzateke bestea, Piaspekoa, Azpeitia, Zestoa eta Errezil artean. 33 megabat sortzeko almena izango luke eta 24.000 etxe bizitza hornitzeko nahikoa energia sortuko luke. Euskadin egun 4 parke eoliko daude martxan eta autonomia erkidegoak sortzen duen energiaren 8% ekoizten dute. Atzokoa lehen urratsa baino ez da, urrengo asteetan jorratuko baitituzte xehetasunak eta aurrera eramango dituzte baimenak lortzeko tramitazioak. Euskadin gaur egun 12 parke eoliko eraikitzeko baimenaren zain daude. Eskerrik asko, lehenik eta behin albiste ezagutu bezain pronto jo genuen udalerri horietara. Bueno, berak esaten zuena da, printzipioz tramitazio hori ez dela erregistratu, behin tramitazio hori burututa prozesu administratiboa izango dugula aurretik, eta horri behintzat garrantzi eman beharko zaiola, batez ere gizartearen aurrean transparente izateko. Bai, enpresarekin lehen harremana izan dugu, jakitun gara. Udaletan proiektuaren inguruko eskaera ofizialki aurkezten dutenean, aktibatuko dugu dagokion administrazio prozedura, eta herritarrei garrentasunez azalduko dizkigu datozkion pausoak edo urratsak. Horixe lehen erreakzioa, gutxi gora bera, plan berri honek 5 udalerriri eragingo lioke zuzenean, eta albistea behintzat, eta trantsizioa hitz egiten ari garenean, Maialen, ona da. Bueno, ona da, baina nire ustez garrantzitsua da prozesu hauek herritarrekin aztertzea, ez? Eta, alde negatiboak baldin badaz, eurekin aztertzea parke bat, Eskoriatza, Aramaixo bitartean jarri nahi dute, edo proiektua hor gokatzen dau, eta ezin dugu ahaztu justo zona hori, oso atxeteko obrak min asko egin zuela hainbat baserriei eta hortaz herritarrek jakin eta hau aztertu beharko luketela uste dut. Kontuan hartuta ere, 5 udalerri daudela, udalerri bakoitzak ere joan bere iritzia emango duela, eta 90 milioi euroko inbertsioa bada ere, inguru giroan eragina izango duela. Bai, gero, inbertsioak beti neurtu behar dira daukaten inpaktuaren arabera, epe luzera eta barrez.
transizioetaz hitz egiten dugulako nik uste oso arin, oso erraiz, ez? Eta transizio bat ez da, transizioa da zauden toki batetik beste toki batera joatea. Eta bitarte horretan egiten dezuna, ez? Transizio bat ez da kontingentzia plan bat bakarrik. Ez da bakarrik esate egoera zail baten aurrean nola jarriko ditugun petatxo batzuk, ezta? Transizio batek eraldaketa bat eskatzen du, eta eraldaketak erabaki zail batzuk ere eskatzen dituzte eraldaketek. Ez da gauza polit bat, baizik gauza beharrezko bat, ezta? Eta nire zalantza da, Eusko Jaurlaritzari entzuten dio danean, eta beste agintari batzu entzuten dio danean, non daude benetako transizioaren elementuak. Ikusten dira, erabaki kontraesankor asko, eta agian gizarte mailan nolabait hegemoniko egin diren diskurso batzu nolabait modu oportunista batean erabiltzea norbere posizio politikoak defendatzeko, baina behar dira politika ausartak, eta politika ausarta horien artean batzuk, jendeari edo sektore batzuei gustatuko etzaizkienak, eta hori asumitzeko prest ere egon beharko genuke, ezta? Uste dut presente izan behar dugula baita ere, lehenik eta bain eman diguten zifra horri, 65.000 lagunintzat sortuko luketela energia bi parke hauek, berriro esan da, transizio horretan garrantzia daukan kopurua delako, 65.000, edo nola ere, Ramon, ez da beharen erdi-erdian kokatuko gara, ezta? Kontu da, energia transizioa ziziten gabiltzan honetan, pentsatu beharko dugu genukena da, ea gu ditugun ahalbideak zentzu diren, zen olako aukerak eta dauzkagun. Zegar egunean, gure energia lehenago aipatu da moduan kanpotik ekartzen dugu. Horregarren guztiarekin eta mendekotasun horrek sortzen duen egoerarekin. Alegia, edozein unetan, edozein momentutan gerta daitekenaren arabera dagoela zure ongizatea eta zure garapena. Hori lehengoa. Azpiegitura guztiek sortzen dituzte deserosotasunak. Kontu honek behar duguna, azkenian biharretzi nola bizi nahi dugun, biharretzi gure ongizateari nola bitxi nahi dugun. Eta badago bigarren alternatiban, bintzat niretzako kezka suposatzen duena. Eta da, azpiegitura batzuk ezartzen direlarik, bereziki landare muan, noski, mendiak ez daude Bilboko erdialdean, eta berazan ezin dira era honetako azpiegitura jarri, pentsatu behar duguna da gero horrek lurralde, eremu jakin horretan ere zer uzten duen. Gero eta sarriago ikusten ari naizena da landaremua jartzen direla sekulako azpiegiturak, gero landaremu horretan inolako ekarririk suposatzen ez dutenak. 9:42 minutu, albiste ezagutu eta biharamunean gu ere Azpeitian gara, Itxaso Muñoz, egunon? Egunon. Nagore Alkorta alkatearen hitzak entzun ditugu, ez dakit erreakzio gehiagorik edo badaukagun, edo nola esnatu den gaur behintzat Azpeitia albiste horrekin? Proiektuaren inguruan oraindik informazio gehiagirik ez dago, Azpeitia, Errezil eta Zestoa arteko lurretan izango dela soilik, eta hori ere esango zenuten noizki. Zentzu horretan, goizean Azpeiteko kaleetan barrena galdezka aritu gara, eta oraindik aurkitu ditugun bizilagunen artean behintzat ez omen dute iritzi sendorik emateko nahikoa informazio. Udaletik ere, atzo izan genituen Azpeitiako alkatearen lehen hitzak, enpresarekin lehen harremanak izan dituztela bai, baina oraindik proiektuaren nondik norakoa zehatzak ere ez dituzte. Nola nahi ere jakin bezain laster, udala gardentasun oso zaritzeko konpromisoa erakutsi du. Eskerrik asko Itxaso, erreakzio gehiagoren zai, Azpeitiatik iritsiko zezkigunak, eta ikusi duzuek aurko izan zehar, Europara begira gaudela, baita Madrilgo gortetara ere, etxean Tapia sailburuari dela aurkezten, energiak eguneko gai izaten jarraitzen duelako, eta baita ere, eta aurreratu dituzugu, EITB median eskuandako hezkuntza legearen aurre proiektu eta hori izango da gure abiapunta gure gaurko gonbidatuarekin. Denis Itxaso, egunon? Kaixo, egunon. Euskadiko gobernuak Euskadi duen ordezkaria, ikasturte hasiera intentsoa zari gara, eguneko albizaren inguruan galdetu nahi dizun, jakin badakigulako batez ere akordio zabala ezaugarri hori zuela hezkuntza lege honek, argi berdea izatea espero dugun hezkuntza lege horrek, eta gaur oinarri nagusi batzuk ezagutu ditugu. Bai, izan ere hori falta zan, hezkuntza departamentuak testu artikulatu bat eraman beharko du Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseilura, eta bertan, koaliziozko gobernua osatzen duten bi partiduek, argi berdea eman beharko diote parlamentura eramateko. Bere garaian udaberri aldera edo alderdien arteko oinarrizko halako base batzuen inguruan adostasun maila oso altua izan zen, eta erronka da orduko konsensura testu artikulatu batetara eramatea, eta testu artikulatu hori gero lege bihurtzea. Hezkuntza legearen aurre proiektutik, energiara eguneko beste protagonista,
berri garrantzitsua da, ezta? Europako energia berriztagarrien inguruko enpresarik garrantzitsuenetako batek 80 milioi euroko inbertsio egin nahi izatea Gipuzkoan. Noski, dudarik gabe, lehenago Erramunosak esaten zuenaren ildotik, momentu honetan, ezin dugu bistaz galdu, momentu honetan Euskal Autonomia Erkidegoan 80%ko menpekotasun energetikoa daukagula. Eta hori garrantzitsua da, batipat, kontutan izanik, gure erkidego honetan badagoela industria elektrointensibo bat, gure izaera produktiboan garrantzi handia duena, eta gure ekonomian garrantzi handia duena, eta noski hori asetzeko energia berriztagarriak funtsezkoak izango direla, ez? Alde hortatik esan baita ere, 50 megabatiotik gorako instalazioetan transizio ekologikorako ministerioak hartzen duela ardura, eta nik bai aurreratu dezakedala prozesu guztia eta ingurugiroarekiko izan dezaken eragin guztiak oso modu finean aztertuko direla, eta noski hemendik aurrera erakunde eta pertsona desberdinen ekarpen eta alegazioak kontutan hartu beharko direla horrelako instalazio bati baimena eman aurretik. Azken asteotan zifra baten inguruan bueltaka ibili gara, batez ere banketxe eta energia enpresa handien mozkinei zuzenean eragingo diren zerga horren inguruan, 1.500 eta 2.000 milioi artean kalkulatzen da lortuko liratekela, atzo argi berdea lortu zuen zerga berri horri esker. Hala ere, Euskal Alderdietako ordezkariek eruen zalantzak argitu zituzten, batez ere orain zabalduko den tramitazio hori dagokinez. Mertxe Izpuraren hitzak entzungo ditugu. Daude hainbat gauza aldatu behar direnak eta besteak beste konpetentzien kontua da. Gure esparruan geratu behar diren tramitazioak Euskal Herrian kokatu behar dira, bai Nafarroan, bai Elkarte Autonomoan, Euskal Elkarte Autonomoan, eta hori da, urraketa kompetentziala ematen den bitartean, guk ezin dugu eman baiezkoa horrelako normatiba bateri. Eta bide horretan, harrikoiskorra izango alda, urraketa hori. Ez dut uste izan ere gobernuak aurreratu du tramitazio guztian zehar eskumenen inguruan egon daitezken eztabaida guztiak aztertuko direla, ez? Nik uste dut hemen funtsezko kontua dela edukiari heltzen baldin badiogu behintzat, kontutan izan behar dugu bai konpainia energetiko handiek eta baita konpainia finantziario handiek egunotan mozkin bereziak lortzen ari dutela, eta ez da beraien lehiakortasuna handitu delako, beraien kapazitateak, ahalmenak handitu direlako, baizik eta egoera berak eta prezioen gorakadak, batipat energiaren eta erregaien prezioak goruntz egin duenez, beraien rekaudazioa, beraien mozkinak handitu egin dira. Eta merkatu ekonomia batean hori zilegi da, baina baita ere zilegi da gobernuaren aldetik, momentu honetan pairatzen ari geran egoera honen inguruan, kargak eta sufrimendu hori ahalik eta modurik partekatuenean banatu ahal izatea. Eta horretarako, eta gobernuak neurri bereziak mahaigaineratu dituenez, garraiobidea sustatzeko, garraiobide publikoa sustatzeko, eta sektore ekonomiko kaltetuenei babesa emateko, horri erantzuna emateko, behar dugu dirua, eta horretarako, nik uste dut horrelako zerga batek lagundu dezakela, inolako dudarik gabe, eta azkenik esan baita ere, horrelako neurriak ere, Europar Batasunean, zabaltzen ari direla, eta eskuineko gobernuek ere, bere egiten ari direla horrelako zerga eta horrelako diseinu fiskalak. EAJak baietz botatu zuen, gaur faktoria saioan Aitor Estebanek ere, halako tonu itxaropentsu bat zeukan, transferentzien gaiari helduz gainera, aurrera pausoak izango direla iragarri du, hortaz ez dakit atzoko baiezkoa kontuan hartuta, ezagutzen ez dugun hitzaurrerik edo hitzarterik izan duzuen? Nire alde esan behar dudana da, ni beti izan naizela baikorra, eta joan den astean Radio Euskadin, eta aurrerago ere saiatu naizela azaltzen, ez daukadala inolako zalantzarik, eta Espainiako gobernuko hainbat bozeramailek ere horrela iragarri dute eta horrela azpimarratu dute Euskal Autonomia Erkidegoaren autogobernuan sakontasun berriak eta sakontasun prozesu horretan aurrerapauso berriak emango direla. Nik ez daukat dudarik, besteak beste ezagutzen bai dudalako gobernuen arteko lana.
Eta horri helduta, nik ez daukat zalantzarik azkenean akordioak lortuko direla, teknikoki, pixkanaka falta diren materia hoien inguruan, eduki eskumen hoien inguruan, transferentzia berriak egin ahal izateko. Radio Euskadiko elkarrizketan esan zenuen baita ere, joko politikoaren barruan sartzen dela, EAJkoen bat ordezkari politikok egin dituzten adierazpenak, haserre agertu direlako, egutegia ez delako beraktibatu, eta printzipioz bintzat oso komplikatua dirudielako hasiera bateko datak izatea, horri gaineratu behar dugu gainera, eneko handuzak, egunkarian bozentu hori mandako elkarrezketan esan zuela, transferentzia horietako batzuk herritarrentzat ez direla beharrezkoak, eta huetzitzaion gehiagi itxasoatu txari gustatu. Enanteaia zer interesatzen jako. Olako gauzak esatea oso arriskutsuak dira. Herri honetan urtea luzez entzun dugu herritarrei zer interesatzen jaken eta zein izan behar dan lehentasuna. Eta beste herrialde batzutan, demokrazia ez daukien herrietan ere beti esaten da, askatasuna baino lehenago jatea garrantzitsuagoa da eta beste gauza batzuk. Herritarren zorra da, ikusi duzu, zerre zegoela bezperan egindako, handuzak egindako adierazpenen inguruan. Nik uste dut joko politiko hori zilegi dela, baina eneko handuezak esaten duena da, eta nik uste dut azpimarratzen duen datu objektibo bat da, gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan zerbitzu publiko guztietan gastatzen dugun ehuneko 100 eurotik 96 euro Eusko Jaurlaritzak gestionatzen, kudeatzen dituela. Eta horrek ematen dio benetazko dimensioa momentu honetan bizitzen ari geran eztabaida horri. Ez dugula puztu behar alegia eztabaida hori jakinda gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan dauden arazoen inguruan 100 eurotik 96 eurok gobernuak, Euskal Jaurlaritzak gestionatzen dituela. Eta hortaz, honezkero baditugula benetazko tresnak eta autogobernuko tresnak hainbat arazori aurre egiteko. Eta horrek ez duela inundik ere kentzen pendiente dauden hainbat eskumeni baldin eta legediaren ikuspegitik begiratuta eta teknikoki posible baldin bada, transferitzen jarraitzeko. Horretan... Posible baldin bada? Posible baldin bada ikuspegi juridikotik, bai. Ikuspegi juridiko edo traba juridiko horren inguruan, batez ere Isabel Rodríguez eta Olatz Garamendi sailburuak mandutako bileran hasi zen, ezta? Zenbait eskumen konkreturen inguruan badirelako trabak. Zeintzuk dira transferentzia zailena ikusten dituzun eskumen horiek? Nik nahiago dut gobernuen arteko elkarrizketa horretan mantentzen ari diren baldintzak eta elkarbanatzen ari geran paper horien inguruan diskretoa izan. Izan ere, ez dalako gai erresa, nik uste dut askotan gehiegi hitz egiten dugula publikoki gai honen inguruan, eta benetan, azken hilabeteetan, azken urteetan, 11 eskumen transferitu baldin badira, eta 4 bider deitu baldin bada bietariko batzordea, izan da, gehiago egon delako gobernuen arteko lan diskretoa eta zurra deklarazio publikoak baino. Eta jakin badaki gobernuak, Eusko Jaurlaritzak, horrela esan diolako eta horrela aitortu diolako gobernuak borondatea badagoela, orain arte erakutsi dugun bezala 11 eskumen horiekin erakusten jarraituko dugula etorkizunean ere, baina benetan gauzak ondo egin nahi baldin baditugu eta eskumen horiek berma juridiko osoa izatea nahi baldin badugu, eta ezin dugu bistaz galdu, badaudela Vox bezalako alderdiak transferentzia horien aurka juridikoki tribunaletan egiteko prest daudela, hortaz gauzak ondo egin behar ditugula. Eta horrek askotan denbora behar duela. Batzutan gertatzen da baita ere Eusko Jaurlaritzari Espainiako gobernuak bideratzen dizkiola hainbat proposamen eta Eusko Jaurlaritzak bueltatu egiten dituela beste, halako alegazio edo proposamenekin. Eta horrek, baita ere, luzatu egiten du prozesua. Baina hori normala da. Hori normala da. Eta nahiko nukenik horrelako prozesuak normaltasunez ikustea. Besteak beste, horrelako prozesuak ez direlako bi gobernuen arteko talka bat. Hau ez da futbol partidu bat duen eta batek galdu eta besteak irabazi egiten duen. Inundik ere, Espainiako gobernuak oso osorik sinesten du autogobernuaren mesedean edo. Eta hortarako lana egiten du transferentzia guzti horiek gauzatzeko.
Eta hori gertatzen denean bi gobernuek irabazten dute. Esaten dizun ezaki dela, agerian geratu delako, batez ere aiotako ordezkari politikoen ahotsak entzun da, azkenaldian zein norabide izan duten borondate hutsarekin ez direla konformatzen. Hau da, aurrera posoak eskatzen dituztela, diskrezio esan dirazu, pentsatzen dut, zitarik printzipioz bintzat ez didazula aurrerateko baina hortan gobernuen artean. bat gatoz, borondatea bakar soilik ez da nahikoa. Borondatea zaparte, eta nik uste bi gobernuek erakutsi dugula, honezkero, borondate nahikoa, eman behar dira baldintza tekniko eta juridikoak. Transferentzia horiek berma guztiarekin egin ahal izateko orain arte lortu dugun bezala. Begira, datu bat besterik ez. Voxek momentu honetan errekurrita dauka IMV delakoaren transferentzia. Gu erabateko segurtasuna daukagu, transferentzia hori, ondo egina dagoela eta posizio juridikoa tribunaletan, epaitegietan irabaziko dugula. Baina ezin duguna da hori bistaz galdu. Hortaz, teknika juridikoa importantea da, arazo juridikoak daudenean ondo aztertu behar dira eta zintzoki jokatu behar dugu guzti horrekin. Hortaz, Andoni Ortuzarrek nolabaiteko ultimatuma ematen zuenean, edo lehendakariak berak irailean muga jartzen zuenean, nolabaiteko kezkarik sortzen dio Alderdi Sozialistari Madrilen EAJaren babesa galtzeak? Bueno, guk EAJaren hitzak eta planteamenduak beti, atentzio zentzuten ditugu, errespetu oso zentzuten ditugu, jakin badakigu investidurako bloke horren parte direla, eta hortaz bere babesa oso garrantzitsua dela, baina hortik haratago konbentzituta gaude bere babesa mantenduko dugula, eta gure konpromezuak betetzen jarraituko dugula. Bueno, azken agerpen batean, Hernaniko tren geltoki berri batean ikusi zintugun, inbertsio garrantzitsua izan zen, 3,6 milioi euro, bertan aurreratu zenituen 57.000 lagunek baino gehiagok lortu dutela Renfeko doako txartel hori, pentsatzen dut helburuetako bat izango zela, ez da, ohikoa normalean kotxea hartzen duenak, trena hartzeko autu egiten duela, egitea, ez egite horrekin badaukazen datu berririk, edo helburu hori bintzat betetzat ematen duzu. Gipuzkoako Foru Aldundiak aditzera eman duenez, momentu honetan, 13%tik 25%ko hazkundea eman da garraiobide publikoetan, Gipuzkoako garraiobide publikoetan, eta horrek esan nahi du, eraginkorra izan dela prezio publikoetan berapenak egitea. Kontutan izan behar da, berapen horiek, bai autobusetan eta bai Eusko trenbide sareko topoan 50% deskontua izan dela. Baina Renfen 100% doainik dela. Eta hoien inguruko datuak oraindik ez ditugu, badakit momentu honetan doaineko abonuak 55.000tik gorakoak direla, honezkero, baina zer nolako bilakaera izan duen bidaiari kopuruak, horren inguruan edondik ez daukagu daturik, baina pentsatzen dut hemendik gutxira izango ditugula. Bizkor, Goizeko Marrak gainen ditugulako, Elizabeth Bigarrenaren estatu hiletaren inguruan galdetu nahi dizut, Sánchez presidentea ez da gonbida dute egongo, don Juan Carlos Erregeak ordea, Juan Carlos Erregeak bai estatu du bertan izango dela, Patxi López izan zen atzo, gobernuko lehen ordezkarietako bat, adierazpenak gai honen inguruan egiten, honako esan zuen, bozeramaileen batzordearen ostean. Pues no vamos a comentar nada sobre decisiones personales, por muy emérito que sea quien las adopta, ¿no? En todo caso, no sé yo si la Casa Real estará muy contenta con esa decisión. Esango genioke. Erregetxearen erabaki bat da, Britania handiko erregetxeak kasu honetan gonbidapena egin dio erregeari eta estatu jefeak erabakitzen du zeinekin joango dan, eta kasu honetan beraien erabakia da, eta ez daukat zer esateko horren inguruan. Irudi hori bera gustatuko zaizun ala ez? Ez da ere. Ez da ere. Bueno, Amarrak gainean ditugu, Donostiako primarioen inguruan egin nahi zute azkeneko galdera, azken orduetan jakin dugulako, Marisol Garmendiak gutxienez 57 militanteren babesa jasoko duela aztita horri begira. Kanpotik arreta deitu diguna da, ez da? Garmendia beraren hasierako hitzak, politika bintaxaren inguruan, bueno, ez zitulako oso adierazpen gozoak egin Odon Elorzaren aurka, prozesu bera, babestu egiten duzula, hala ere, kanpotik hartzen ari garen irudi horren inguruan, zeitxura uste duzu ematen dutela Donostiako primarioek? Bueno, nik uste dut Donostiako primarioak aukera ezin hobea dela Donostiako Partidu Sozialistarentzat bere hautagaitza, bere proiektu politikoa benetan arrabotsa eduki dezan, benetan zabaldu dadin,
protagonismoa baita ere berreskuratzeko, kontutan izan behar da 20 urtetan alkatetza izan genuela, nik uste dut donostiar gehienak badutela halako oroimen positibo bat alkatetza horren inguruan, eta nik uste dut aukera polita dela Donostiako Partidu Sozialistarentzat, maiatzako hauteskundeetan alik eta emaitza lehiakorrena lortu ahal izateko. Denis Itxaso, Espainiako Gobernuak Euskadin duen ordezkaria, eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuei gonbidapenarengatik. Eta goizeko 10 gainean ditugu Egunon Euskadi albisteak Olatz Ururiarekin. Egunon guztioi, Europako Parlamentuan